gaur lurrak belartzan, eta lehenago baita inorga txikin ere. Eta dara, hemen gaudegu, guk eraiki genuen plaza honetan, guk eraiki dugun egun honetan, guk eraiki dugun giro honetan. Aldatzen eta aldatzen den inorga honetan, beti dagoelako zerbait irauten duena. Guen geralako porlan artean bizi. Inorga ez delako errepide bat, fabrikazar bat edo zungo zelai bat bakarrik. Inorga, arratsaldero, jolasetxeko atarian eserita zaudenok zarete. Kultura eta kirol elkartea egiten duzueno. Astero bertxakola edo antzerkian edo gaztasunan edo entrenamendutan elkartzen zaretenok. Ikastolara aurren bila joaten zaretenok zaretea inorga. Hanka zeruraino altxatzen duzuen dantzariak. Igandero bezetara joaten zaretenok eta larunbatero bekatu egiten duzueno. Dena zaretea inorga. Aupa! Sekula ez dugu gutzi eraikitzeari. Inork ezer oparitu gabe, gure eskuekin eraikitzen dugu inorga egunero egunero. Errapidetik ikusten gaituztenek, imaginatu ezin duten adina bizitasuna eman diogu, bizu dugun eta bizi gaituen lurtzati honek. Aurten, urte urrena betetu amasorrain ikastolak. Ikastola egin zuten eta ikastolak egin gintuen go. Eta ikastola bezala, egunero egiten dugunak egiten gaitu gu ere. Euskaraz bizi nahi ditugu festa, jai parekideak nahi ditugu, falta direnekin gogoratu nahi dugu festetan, laster retor gaitezen. Eta batez ere, elkarrekin gozatu nahi ditugu festak, elkarrekin ari garelako ametsa handi hau eraikitze. Guk egiten dugun inorgak egingo gaituelako gu ere. Gora inorgak!